Kaixo, Ainize Solaun Mendiguren naiz. Nik Sastrakako emakumeek egindako bertsio bat aukeratu dut. Aurre egingo dizueten emakumeak deitzen da. Eta aukeratu dut, entzun nuenean zoragarria iruditu zitzaidalako. Bai abestia bera melodiagatik eta baita letragatik ere. Dardarka zeruak, kaldea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko, minutu bakoitza, hilako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten denkidengatik, aski da oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenengatik, mundua irautzen duzuenengatik, beldurrak usatuz kantuan jotake, bada zer eskatu aldarrikatua, zamaurratu arte bizirik da aske behingoz jausi gabe. Patriarkatua denari zu eman apurtu zeraiki, inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuzkero, bila ikutzen gaitu. Ni nahi zane Judit Marta talea, ni nahi Ingrid Paula poitu zenuen emaztea, ni ume zurtzutzi zenuen umea. Daure